guztioi etortzeagatik. Gaur hemen bildu gehanak Ordiziarrok ezkertiar eta abertzaletzat daukeu gure buru ez. Esan behar da, Ordizin sektore oso zabala gehala ez, nagusienetako bat osatzen duela. Eta hori hauteskundetan behin da berriz azaldu izan da, ezkerra abertzalea legala izan edo ez izan ez. Aro politiko berri bat ari gara zabaltzen, ilusiotzailea gaina zabaltzen Euskal Herri mailan, eta 3 bereizgarri nagusi izango lituzke aro politiko horrek. Lehenengoa, benetako baldintza demokratikoak bermatzea herritar eta aukera politiko guztientzat. Bigarrena, Euskal Herritar ororen eskubideak eta hitza errespetatzea. Eta hirugarrena, aldaketa soziala eragitea eta herritarren parte hartzea bultzatzea. Hoi dana Euskal Herri mailan aro politiko berri horri gogoz ekin diogu eta Ordizian ere ez gara atzean gelditzen ari eta berdin ari gara ez. Hortarako lanean ari gara bintzen. Eta helburun artean dauzkeu, maiatzeko hauteskundetan egotea, hurrengo 4 urtetan udalean izatea, ezkerreko eta abertzalea izango da programa batekin. Eta bestaldean, programa hori egituratu edo burutuko duen lantaldea osatzea. Orduan, oain ingo dauna, kutxero ere izango da, diagnosia pixkate aurkeztu, pixkate zertzela batzuk baldin badira ere, eta gero, hurrengo astetan ingo ditugun ekimenak edo esplikatuko ditugu. Bai, esan bezala, ezker abertzalek egina daukagu herriaren diagnosia, eta herriaren diagnosi horren baitan sartzen daukagu udalaren kudeaketaren azterketa. Eta azkeneko urte hauen balorazio egiterakoan udalaren kudeaketarekiko oso kritiko gara. Hainbat arrazoi nagusi emango ditugu, iruditzen zaigu gainera arrazoi hauek bakarren batzuk begibistakoak direla eta beste batzuk agertu arazi behar direla. Eta lehenengoa da, bestelako itxura ematen saiatu baldin badira ere, udalak ez duela funtzionatu inundik inora modu demokratiko eta parte hartzailea. Beste zeren aurretik goratu bat dugu berriz ere, azkeneko hauteskundeetan EAEAN izan zela alderdiri bozkatuena, 1001 botu, baina ordezkaritzari gabe, ordezkaritza politikori gabe aritu dela udalean lanean. Horrez gain ordea, oso nabarmena izan da azkeneko urteotan udalaren funtzionamentua itxia izan dela eta ez dela bat ere gardena izan. Errepasotxo bat egiten baldin badeu, azkeneko urtetako funtzionamendun, ikusten deu batzordeak desagertu zirenetik udalak funtzionamendu oso kezkagarri hartu duela. Erabaki potoloa gobernu batzordean hartzen dira, gai arrunten batzordean informaziorik ez da ematen, bilera horietan teknikaririk ez da egoten, politikoek askotan informaziorik ez dute ematen, plenoak, osoko bilkura, goizetan 8etan egiten dira eta herritarren parte hartzea ezinezkoa da, hori aspalditik datorren kontua da, baina jakitun horrek herrian zer nolako itxura ematen zuen PNV eta PSOEren gestioarena, jarri duten martxan halako estrategi komunikatibo bat. Eta estrategi komunikatibo horrek bi ardatz izan ditu. Alde batetik kontratatu dute behatzez, komunikazio arduradun bat eta parte hartzeko delegazioko beste langile bat. Baina horrez gain, antolatu dituzte hainbat batzorde. Batzorde horiek ordea ez dira edukiz, presupuestoz eta erabakitzeko eskumenik duten batzordeak. Horren adibide esate baterako, ongizate batzordeak jaso dugun azkenekoak eta batzorde horrena izan da iazko apirilekoa. Ez dakik urtean zenbatetan biltzen den eta ze funtzio eta ze eskumen ditu. Beraz, gure diagnosi alde horretatik garbia da eta gure programan lehentasunetako bat izango da funtzionamendu eredu hori aldatzea. Bigarrena gardentasuneza da. Gardentasuneza esaten dugu, erabaki garrantzitsua gobernu batzordean hartzen direlako eta askotan udaleko teknikarien aurka. Bi adibide jartzearen, lehena, Ordizia lantzen martxan jarri zenean, udaleko teknikarien aurkako iritziarekin jarri zen martxan. Eta beste adibide bat, kontratazio asko egiten dira behatzez, eta horre kontuak enpresa bati baino gehiagori eskatu gabe. Horri lotuta, iruditzen zaigu inpresioa egon litekeela herrian gauzak egin direla, eta egia da egin direla, baina bereizketa bat egin nahi dugu enpresa munduan eta oso garbi ulertzen dena. Eta da efikazia eta efizientziaren artekoa. Egin gauzak egin dira, baina udalak ez du efizientziari. Horrek esan nahi du, erabili diren baliabideak erabilita, atera den ondorioa proportzio horretan eskasa dela. Zentzu honetan nota eskasa atera du. Eta hemen, arlo honetan, adibideak ere oso nabarmenak dira. Esate baterako, lehen aipatu dugun Ordizia lantzen sanpanen garapenerako. Kontratazioa esarbe enpresa kontratatu zen hortarako, baina enpresak edozein kudeaketaren 6% eramaten du. Urbanizazio lanak 10.000 kostatu baldin badira, 600.000 eurotik gora eramango ditu,
soilik horren kudeaketa egiteagatik, ez? Beste hainbat ere adibide ere baditugu, Oihanbukoa kasu larriena, baina beste hainbat ere bai, skate pista egitea erabaki da, herritarrekin Eskarabilako bizilagunen iritzia aintzat hartu gabe, 300.000 euro gastatuko dira eta ez dakigu lehentasunezkoa. Beraz, efizientzia ez da hori guk uste dugu ondo nabaria dela, baina tokatu zaielari Zapatero planaren baitan hainbat diru-sarrera funtzionamendua izan da, egin daiteke eta egingo dugu, pentsatu gabe zer den lehentasunezkoa ordizien. Eta hau lotzen dugu, udalak ez duela izan herriaren ikuspegi estrategikorik. Ez da oraingo arazoa, urtetako arazoa da, eta honen inguruan ere bistako adibide bat jarri nahiko genuke. Esate baterako, zenbat urte daramatzagu, ez dugu esaten beharrik ez denik egon, baina zenbat urte daramatzagu kirol instalazioetan behar ditu inbertsioak egiten, kontutan eduki gabe hala ere, gero hien mantenimentuak ze karra ekarriko duen, aurten gorako 600.000 eurotik gora, eta aldiz, beste hainbat esparrutan, kulturan esaterako, urtetan eta urtetan egon gara inbertsio benetan garrantzitsurik egin gabe. Honekin adierazi nahi duguna da esan bezala, ez dagoela herriaren ikuspegi oso eta estrategikorik. Eta arlo zehatzetara joz, bi esparrutan edo nabarmendu nahi dugu daudela hutsune nabarienak eta gure ustez erantzun beharreko erronkarik handiena. Eta bata da politika soziala eta bestea da euskara eta kultura. Politika sozialei dagokionen egia da bate pentsa dezake herrian zerbitzuetan denetari dugula, zaharren egoitza, eguneko zentrua eta baita etxez-etxeko laguntza. Gure ustez hirurak berrikusi egin behar dira. Batzuk eskumena aldundiarena eta horren ardura ekonomikoa bi aurre egiteko ardura aldundiarena izan da, oraindik ere ez duelako bere gain hartu. Eguneko zentrua txiki geratu delako sorrera momentu beretik eta etxez-etxeko zentru laguntzaren kasuan berrikusi egin behar da zerbitzua ahal den neurrian municipalizatu egin behar dela pentsatzen dugulako. Politika sozialetan era berean sartuko genuke emakumeen eta gazteen arloak. Ez dute batzorde propiorik eta ez dute politika propiorik. Hainbat azterketa egin arren kajoian geratu direlako. Eta euskara eta kulturalena uste dugu lehentasun estrategiko arloa dela, biak izatez gure identitatearen sustrai direlako eta etorkizunari begira giltza nagusi direlako. Eta hortan inbertitzea udalaren ikuspegitik ere guk uste du oso importantea dela. Beraz, aurrekontuak ere handitu egin behar dira esparru horietan, dinamikak piztu egin behar dira, batzordeak antolatu behar dira, eta uste dugu udalean ez dela konpromiso politiko nahikorik egon hori egiteko aurreko urteetan. Bueno, eta pixat, diagnostiko hau ginda, plantatu dugu hainbat urratxe emango ditugula datozen asteetan. Lehenengo urratxe izango litzateke elkarlana eta indar metaketa bultzatzea herriko talde politiko eta sozialen artean eta herritarren artean, ez? Gure ustez, helburue zentzuotan bikoitza izan behar du, ez? Euskal Herrin bertan prozesu demokratikoak bultzatzea eta ordizin, berariaz, aldaketa eragitea udalaren kudeaketa eta dinamikatan. Izango litzateke lehen urratxe, ez? Bigarrena, diagnosia egin duguna bintzat konpartitu nahi dugu herritarren artean, herritarrekin eta taldeekin biltzeko asmoa daukeu datozen asteetan, eta kontutan eduki behar dut, hori ez, gure leloa, herri programa osatzerakoan, zure ahotsa gure hitza, ez dadila lelo hutsa editu, bai? Zure ahotsa beharrezkoa dugu, herritarren ahotsa beharrezkoa dugu gure hitza bihurtzeko, bai? Herri programa osatu ahal izateko herritarren ahotsa behar delako, bai? Orduan, iritzi horiek jasotzeko, bide desberdinak erabiliko ditugu. Bide bat izango da hori, lehen esan duguna, talde desberdinekin bilduko gara eta norbanakoekin ere bai, gai konkretuta zitzaiteko, eta gero Euskal Herri mailan egingo den buzoneaketan ere parte hartuko dugu, eta ordiztean ere etxe guztietan inkesta hau jasoko du jendek, inkesta nahiko errez betetzen da, eta azken baten helburua da herritarren iritzi horiek jasotzea. Jasotzeko buzoi batzuk jarriko ditugu herrin zehar, Barrenan, Kiroldegian, Herrikon, Gaztetxeen, Kiko Tabernan, Horlegin, Kirkilen eta Goierreko Garatzen gutxinez. Orduan jendeak eduko du aukera bere iritzia inkestaren bidez badozka lekutxo batzuk idazteko ere eta guztaian bota dezake. Gero, baliabide modernoagoak edo erabiltzen ari gara baita ere, web orri bat jarri genuen martxan duela aste batzuk, irubebikoitza.ordiziakogautxa.net. Horre informazioa banatzen egia, baina jasotzen ere bai. Jasotzeko, helbidea izango litzateke idatzi@ordiziakogautxa.net. Gero aparte, Euskal Herri mailan web orri bat dago martxan,
lelo honekin eta herri programa osatzeko helburuarekin, eta 3B bikoitza herri programa 2011.net izango litzateke. Bueno, hori bailitzea jasotzea aldera, eta 3. urratsa izango litzateke, herri programa hori udalean gauzatu egin behar da. Orduan gauzatzeko lantalde bat osatu behar daukeu, eta hortan ere urratsak emango ditugu datozen aste honetan, ez? Helburua argi, udalaren funtzionamendua, gutxinez funtzionamendua aldatzea, errotik aldatzea. Udala demokratizatu egin behar daukeu, benetako parte hartzea bermatu egin behar daukeu, gardentasuna eta parte hartzea behintzat bermatzeko. Eta bueno, bukatzeko, esan behar daukeu, arrokeriari gabe esango deu, baina arrotasunez behintzat bai, Ordizian badugula, nahikoa indar, asmo, gogo, ilusio, aldaketa hori, hemen aipatu duen aldaketa hori gauzatzen.